Kaixo, ni Rebeka naiz eta mamuaren papera egingo dut. Kaixo, ni Jorge naiz eta mamuaren papera egingo dut. Kaixo, ni Sebastian naiz eta eskeletuzaren papera egingo dut. Kaixo, ni Dati naiz eta eskeletoren papera egingo dut. Kaixo, ni Marke naiz eta Jonen papera egingo dut. Kaixo, ni Dati naiz eta Labaren papera egingo dut. Kaixo, ni Ada naiz eta Erregearen papera egingo dut. Kaixo, ni Efe naiz eta Gizonaren papera egingo dut. Kaixo, ni Ker naiz eta Gizonaren papera egingo dut. Kaixo, ni Noa naiz eta Vampiroaren papera egingo dut. Kaixo, ni Adera naiz eta Vampiroaren papera egingo dut. Behin batean, urrutiko herrialde batean, erregea gizon argigarri bat aukeratu nahi zuen hurrengo erregea izateko. Ni Antxu Maitea, zurekin eskonduko den hurrengo erregea gizon ozeak esan behar da. Nire modukoa, beldurrik ezagutzen ez duen. Eta, ez dugu eta gure, beste gara zerbaiten dugu. Bestela, ez duzu dutira familiari, ni neu ez nezizerren beldur. Eta, azkenek ezagutzen gara. Aizu, zer esan nahi duzu, ni ausatenetik ausatene naiz. Zer esan da hori, zerua buru gainera, etorri bazen gure uste dut. Esatena, demoia ez da izan. Noski, tumoia bromatxoa gainera zen. Esak nirekin zena, zuekin eskonduko den hurrengo erregea gizon ozeak esan behar da. Nire modukoa, beldurrik ezagutzen ez duena. Belduren gazteluan, egun oso bat irauten duena, zurekin eskonduko da, eta erregea izendatuko du. Egun hartan, 3 gizon aurkeztu ziren gazteluan. Haze beldurren gazteluan, zer galtatuko ote zaigu? Jaja, apurtxoa, beldurtu nintzara, Utsi txorak gehiak egiten dit. Ui, norbait urduritzen hasia dago. Ja, zerginkeria berenak egiten ditut. Sorgina, Jo nahi zerginkiretan trebena. benetakoak. Ikusi eta ikasi ditzen zerginkeriak. Ba,